Gaur egin duguna izan da, konbokatoria bat auzokidei, 12 ordenetan, gure auzoko topo estazioan. Hortikan hurrengo topo hartu dugu, Plaza Easoko estaziora handagolako Eusko Trenbideen egoitza. Eta egon gara protesta moduan, bazarta pixkat egiten, eta eman dugu buelta bat Easoen parantzari, eta hurrengo topo hartu dugu berezia gure auzora etortzeko. Erantzuna erabat positibotzat hartuko genuke, zeren auzo txiki bagia, jende pila bildu gara, eta jendea gogo egin. Lehenengo egin genuen ekitaldi xumego bat, auzoan zehar manifa bat, bigarrengo izan daia Donostiraino jun topoa erabiliz, eta mendik aurrera jendea ez da geldik egongo, zeren larria da, gauza larria da. 3 urte horretan, imaginatu, eta diote gutxinez beste 3 pasako dirala. Obra geldiri dauden jarraitzea nahi dugu. Beraz guk eskatzen duguna da, hitza betetzea. Aipatu zuten proiektua aurrera eramatea, pareta hori kentzea eta estazio berri bat. Eskatzen dugu, beraiek esandakoa ezerik ez. Izakatzela diru diote, baina badakate dirua beste gauzuntzako. Adibidez esaten, Donostiko topo iritsiko gara Hondartzaraino, topo ez dakinoa, ez, lehendarizi bukatu, hasita daukazutena eta gero jarraitu. Oso horreta gaude. Ematen du gehala 3. mailako auzo bat.